ongi etorri, klikasanken 2024ko Rocket League txapelketara, Arrapasank egitasmoan barruen kokatzen den txapelketa honetara. Jakin dizuen, klikasank bera da Bilboko udalak eta Euskaltzalin topaguniek antolatzen daben, ia urtero, laugarren urtie dau antolatzen daben txapelketie, Arrapasank gaztientzako euskarazko aisialdi programaren barruen kokatuz, ezta? Helburu nagusize Bilboko gaztien artien euskerie sustatzie da, eta horretarako, hainbat mototako gaztientzat erakargarria dizen aisialdireko aukerak batzen deuz Arrapasankonek. Gaurko txapelketan klikasanken, esan dugu moduen laugarren biderrez jolastuko gara Rocket Leagueen, ja nahiko maila ona erakutsi bien partaidek aurreko urtietan, izan nik hainbat eta hainbat horretuz jolastu dut Rocket Leagueen eta ezio tamestu olako mailara iristiegaz. Eta olako maila ona hori saritu izango da gaur, ezta? Ze txapeldunek, klikasankeko txapeldunek 150 euroko opari txartela eskuratuko deu, bideojokuek erosi alizeteko, kodie bera dozein plataformatan sartzeko aukeriuko dabe, Steamen, Nintendon eShopan, PlayStation Storen, orduen horra aukeratzeko aukera horiko dabe. Eta bigarren sailkatuek bestalde, 50 euroko opari txartel, antzekoa, erungo dugu, ezta? Gaurko finala triangelurra izango da, 3 jokalari diko guz bertan, alde batetik NH18, bestetik Beltz 1975, eta bukatzeko Berus ST dekogu, euren artien hainbat partida jolastuko dabez, eta gero honenak azkenengo finalera, azkenengo partidara helduko dire. Orduan, lehenengo partida honetan, hasiko dugunean, NH eta Beltzek jolastuko dabe, bertan dekoguz gure talde etxun sartunde, eta ondo iruditzen badatzuen eurrengo dugu, bai? Ados, aurrera goaz. Play izakatu. Bi kontra bita gero txampion diatu. Ez dut usta lanzanik.
Baina, bueno, orain minutuko deskantzua, eta, bueno, prest ematen badegu. Bale, oain bigarren partida hasiko da, barriko engaitzek eta beltzek jolaztuko daude. Eta aurrera goaz, bigarren partidegaz, esan dugun moduen lehenengoan nahitzek 6 golegaz garaitek jolaztu du. Baina, esan dugun moduen
sartu du, ja 52 segundu, 4 gol, atera behar da, más o menos, 10 segundu ezka gol bakoitza sartzeko, ez da erraza. Paselik, Bai, pasala izuzteke, baina... Eta, bueno, lehenengo baloia enaitzen alde, oso ondo daukar errematzeko. zelako txilena errematatu du. Eta sortziarena, 8 eta 3. Eta, bueno, orain zai dauka erremontatzeko beltzek, baina saiatu behar dena diferentzia hori jaisten, ez? Azken finean triangularra izanez, emaitzak garrantzi handia dauka baita ere, enpatek azurarro. Eta kontrolatu horretik baloia, ez du lortu despegatzea beltzek, eta... Oso ondo gehiatu dugu hor, Bai. eta orain ikusiko dugu oso ondo indu beltz gerturatzen da izan momentuan azken gogunean Ikutu, ez? ikutu bat egin dio, haina izateko kontrolo despeke hori, eta gola 9-3. Egia da orain beltzek ere nahiko erasora eta nahiko erasoro batean kokatu behar dura, alik eta arrisku gehien hartuz, hortaz arrisku horiek hartzeak ere bere parte txarra dakarki eta da zeure artea nahiko indefensu lagatzen duzula. Eta orain 15 segundu, beltz erasoan, laugarren golaren bila, nahitzek kontrolatu dauka baloia. Segundo, badoa. Eta azkenengo gola, 10. gola. Zango azkenengo da nik, oin amaitxu. Lau segundutan, kasi zentrokanpotik sartu hor dezen gola da. Eta, 2 segundu, 0, eta baloia lurrean zegonez, partida amaitu da. Enaitzek 2 partida irabazitu, beraz momentuz puntu bat dauka, beretzat. Eta orain tartetxo bat hartuko dugu, sartuko da, Baruz sartuko da, Beltz sartuko da, bai. Beruzen aurka jokatuko du. Eta denbora batxo bat emango diogu beraien gustura jartzeko konfigurazio guztia. Hori, ametxe jokalarizeko endanak konfiguretan ibiltzen dire, ez? Kamarie, kontrolak eta bar, orduen tartetxu bete moten dugu horretarako. Orantxe datoz.
Bale, bigarren partida hasi da, eta, gol zuzena, zezenean. Ikerrek sartu du. Jokalarizik aurkeztuko dugu, alde urdinen dekogu Berus ST. Eta bestaldien Iker Bela dau, orduen lehenengo golaia lehenengo 2 segundotan. Bere alde. Esan dugu, ez? Erdikanbotik oso demora utxian sartu dezakezu, gol zuzen bat. Eta orain... Eta horrengoan behiz, atera junda. Epatu birrugu aldaketa txiki bete gondala txapelketako egituran, triangularra antolatzen ibili gara, baina azkenien laugarren jokalari agertu dazku. Eta orduen hasikeran, kidugun asmoa betiko dugu, dala finala erditzek eta finala jolazte besterik pari. Talderroan, baina... Ez da ulertu Ikerre beharren lortu du defenditzea, baina beste atzetik etorrean abiadarakin. Horre dire unerik txarrenak, Horrestak izunin, ikutzen baten barrure doa, ez? Horren horize, oin final erdizetako bigarren partida gabiz, Berus Ikerren kontra, esan dugu moduen. Eta barriro irutik onenera izango zen, orduen iaz langoa zen. Gu berton gauz euskararen etxien, klikasanken laugarren txapelketi ospatzen, klikasan 2024. Esan dugu moduen arrapasanke egitasmoan barrun kokatzen den ekitaldizetako bat da, gaur dauz orokorrien arrapasankeko egitasmo nagusizek, arratsaldien 6etan Bilborroken gala nagusiz egongo da, hainbat ikuskizun eta bestelakoakaz, orduen horra juteko aukeri ebeuko duzuen. Ikusten dut bidita utz, Iker eta 3. gola, Iker oso ondo dabil. Hore ez dagoen zerreinik, zintzuzen du beste kotxea, bera bakarrik egon da. Eta segundu batzutan besteak agertu arte, bakarrik dago, hortaz denbora ukazu lasai bideratzeko jokaldia, baloia ondo kontrolatzeko, eta gainera aurkaria berriz agertzen denean, ez da agertzen ate parean, baizik eta distantzia atera agertzen da, hortaz. Turbotek urbil, baina atetik urbile orduen hor aukeratu ingerrezu ez, zerretuzun nahi hau. Eta orain ikusten dugu Berus ST idea dela erazotzen, Ikerrei defenditzea tokatzen zaio orain. Baloia oso ondo pasadio hor gainetik, defendituz, orain Berus azkarretzuli da, baina ondo indu hor. Berusek hor turbo hartu dugu, ondo. Eta kolpetxo bat eman paretan rebotatu eta urrutiratzeko baloia. Ikerre dauka kontrolpean baloia, baina bere zelai erdian, gerturatu du, baina despeje ona Berus ST-na. Esteko, gupidarik horre Ikerrek, aurre datzera bil, bestirik joten, baloieri, jokalari zeri. Hor dabil baloia, Iker erasoan, Berus ST-ren inguruan, eta oso gola ona, baloia altxatuta. Eta baloia hortzabien ez, Berusen arean, alde batetik bestera, eta azkenean gola. Berriz baloia erditik, orain diagonalean abiatzen dira, baloia hortxe gehiatu da. Txarrenak, zalantzari uparik, sake horrenak, korroto doaz batazu bakarri zauzenien. Eta, dispara oso ona, ondo despejatuta Berus. Beste bada hor, eta ez da barrure. Beste aukera bat. Ondo despejatuta. Berus ST sufritzen ari da, ze azken finean despejatu da, horroz ondo indio, baloia altxatu, ematen zuen bera jungo zala, baina ez, beste toke bat eman dio, airean mantentzeko. Hor ikusten dugu, berriz, beste kolpetxo bat, eta gora. Baina partida erdi, igara da. Orain... Eta Ikerrek, garaipena, da hain behor baloi bideratzen dabil, zigarren hanbila. Eta lortu dugu. Lehenengo zutoinera jetxi du baloia, hormatik, eta horre rematea barrura. Berriz diagonalean sakea, ikusten dugu Ikerratzera indula. Eta ondo urte jaga. Ondo atera du, airetik. Truaga, saidetik, baina baina berak jarretzen du baloiaren kontrolarekin. Maturu barik, adi. Atera dijoa baloia. Kontuz orain arriskutzu dagota. Berus bada, hori da. Berusek iritsi alenagotik. Baina kontuz orain, ze baloia idean.
aukera dauka Ikerrek barrura juteko. Oi, Baruse Ez faiatu da du, lortu hor onte pasea, da, oin bai, zazpigarrena. Bai, holakoan, azken finean bakarrik zabiltzanean, zeiten maezu, despeje bat faiatzen badezu, baloia gertzen da ate aurrean libre, eta... Bueno, bilokalari ze barriro maila oso ona erakusten dabiz. Airien gidatzen, salto kaleko batetik bestera, ziztu bizi zen, barriro. Holako partidetan, ez da horren ohikoa izeten, baina bai bagabiz hori ikusten. Bai hori da, oso erasoan nahi dira bi jokalariak, ez dugu ikusten oso defensiboki jokatzen. Horren ikusten dugu, oso kontrolona, bai. Goitik, baina ez du lortu sartzea, baina... Trubarik, gola. Ja, beruz Trubarik ibili da azkenean, Iker bai, baina hueto kokatute geratu da, hor, gola sartzeko. Baloia hor hilda geratu date aurrean, eta buelta hartu, abiaura txikian, eta azken fina hori itizu ez, zenbat eta abiaura handiago da makizun, buelta emateko denbora gehiago behar dezu. Baloia orain... Lehen ikusi dugu ez da, Enaitzen aldetik eta hor buelti emoteko beste teknika batzuk. Teknika batzu daude. Enaitz, uste dute beltzi zen dela, horren honetan momentu baten super ikusgarri zen dela. Hor despejatzea lortu... Despejona, bai. Onda Barusek. Baina kontrolarekin jarraitzen du Ikerrek. Iker eraso eta eraso ari da. 9. golaren bila. Baina ondo despejatu da Barusek. Eta orain Barusen esku dago eta baloia barroa joa, baina ez. Ja Iker 6 zegoen. Albatetik eta oso ondo gota dago hor. Da 9. Eta 52 segundu geratzen dira. Oso gol polita, ia zentrokanpotik disparatuta. Berriro ere sakea. Barusek jodu, baina Iker zai egon da, baloi horren zai. Eta horren erasoa bere eskutan dago. Horra airean saiatu da kontrolatzen. Ui, kontuz. Ia bere atean sartu duta. Dominatutu daroa. Eta ia Berusek lortzen da ben, hor. Baloiaren jabetza deko hor, ez? Frenatzea lortu, baina... Iker hor gauze bat azken fina izaten da despejatzea o baloi hori frenatza zure atera, baina gero zehat eman behar zu, jarraitasun bat eman behar diozu jokaldiari eta ez da erraza izaten. Askotan baloia nahiko zenukena baino mantxoago gertzen da, eta 3 segundu, 2, 1, eta baloia airean dago, Ikerra airean hor dijoa, baina honen, lurra ikutu du. Eta lehengo partida amaituta, 9 eta huts izan da. Hori zen, gogoratu irutik onenera dala, orduen honek ez dago ezer esan gure. Barriro eurrera hitzeko aukeri dau, oinoko Berusek beste aukera bateko, bentset une honetan. Tartetxu bete hartu dugu gauza konfiguratzeko eta gustora jartzeko. Da, hortik aurrera, ikusten duzu moduen 35 segundo falte dire ez, urrengo partida azteko. Eta ia, ze maitza moten dozku zen bigarren partiduko bigarren ronda honek. Ja bigarren partida azteko prest, orantxe atzera kontu hasiko da, ja ikusten dugu Iker zelaian dagola, Barus ez ere bai, eta hemen goaz. Txatetik bai good game. Bai. GG. Orduen, bentxete lehiakortasun horren barruen badauz, ez da lako ikur edo keinu politzek. Eta, oso ondo. Bai. Baloia hor Ikerrentzat gola. Hor baloia kontrolatu du, ondo. Angulo txikia da, ez da hain erraza izaten gola hortik sartzea. Askotan oso ohikoa izaten da edo postetako baten jotzea edo goregi jotzea. Baloia, Baruse faiatu, baina Ikerrek ez du... Neskaro, baina... Badora. Airean da maki. Badaroa, inungo gupidari barik, gidatzen hor.
Bigarren gola magia ikerrentzat. erakusten, ez? Magia, bai. Bera, ikusten dugu airean kontrolatuz, Ez gainera... da, reza, kotxi gidatzen zabiz, kotxiri bueltak emoten zabiz aldi hori berien. da. Azken finean kotxea kontrolatu behar duzu airean koete bat balitz bezala, Bai. ze turboan horrekin kontrolatzen duzu, eta ez da bat ere erraza. Bai, baina Airean. adibidez banaz gai, ez, gidatzeko airien. Baina gero ja Baloia baloia eramateko. eziote eruan, ez? Eta, karo, ikusten dugu hor bueltaka da bilela, soa eruteko. Eikerre, hirugarren gola. Hirugarren gola. Oso zaila, ze azken finean. Ez da erraza kotxea kontrolatzea nahi duzunera airean, baina gainera kotxea bideratzea baloia ondo kontrolatzeko. Hori ez oso baloiri konplexua. hobi herrien, eurekaz batera, Hori egiten da. dabe. Eta hori ez da peserreza. Futbolean izaten den bezala, ez? Esaten futbolari onak ematen zutela Zuzenien, laugarrena. Futbolari onak ematen dutela baloia hankara lotuta esaten dana, Mm. josita. Azken fina hor dago zailtasuna. 1-0 bigarren partida honetan, bigarren partidako bigarren partidan, esango dugu. Eta, hor baloia Hor formatu du, azkar itzuli behar du Barusek behatera, Badoa, jo du, ondo despejatuta, Bai, Ikerrek ondo egin du, gora igo baloia eta urrutiratu. Berez Iker erasoan, Zelako Ui, abiaduri da egin, bai, Bai, baloia hor Kontu ate aurrean zor. gelditzen nahi da. ondo, Bai, ondo berreskuratu dugu. Eta Ikerre damaki. Ah, Lortu saiatu du da, jotzea bai. Barusek, baina ez da nahikoa izan porteriatik. Porteria zijoan traiektoriatik ateratzeko, ikusiko dugu oraintxe. Barusek jodu, baina ez da nahikoa izan langara iristeko. Ba, utz eta bost. Eta... Eta horre goaz. Bai, Klikesanko Ikerrek, beste bat, bai, zigarrena. Seigarrena. Oso ondo ari da jokatzen Iker. Ondo menperatzen, baloiaren kontrol oso ona ematen du, eta gainera erreboteak oso ondo azki kudeatzen. Beste gauza ez dugu nahi patu, da nik uste klikesan izan da, pase dela. Jokalarizek partaide hartzen dabela auto normala izango esana, ez? Rokeldikek auto pila dekoz, gure kasuen normalak erabiltzeko aukeri baino ez dau. Pasetan dana da, normalan artien, gehien erabiltzen dana hause dela, ze hitboxik aproposena deko orokorrien, honen nadala salek, zentsu baten. Bai, Beste atxu bat zaporretan dize hauek, beste forma bategaz, baina hau izeten da Hori da. gogokoena jokalarizentzat. bai, ze azken fina auto mota ezberdina daude, forma ezberdinetakoak, eta forma horren arabera baloiaren kontaktuare desberdina da, hortaz. Nik uste, egokiena hau dela esan duzu, eta egia da, gehienetako erabiltzen dena. Baina uste oso ondo hor, kontrola. Bai, Nik uste garrantzitsua da batik bat forma batera ohitzea hori da. eta horrekin segitzea. Eta azken finean kotxe hau oinarrezko kotxetakoa da, hortaz. Bai, goratzen eban aro baten hasieratik hor, erabiltzala bastante beste handiz dago zela, hau ekipoan, kotxien, furgonetin antzeko Egia. zuzar dela, hori nahi kotxe erabiltzen. Bai. Baina gaur egun honegaz biltzen dira gehienak. Gero badauz ez, beste lako... Batmanen kotxea badago, nik hori erabiltzen nun. Mamo iztarizenak eta Egia. bar, ez pila oso hor, egiz esan. Kontrol osona, Eta sortzi garna. Bai. Eta horre porte heldu da, ez? Atera heldu da... gainera baloia beruz. beira kotxean gainean zamakien. Bai. Eta hor, azken momentuan Tak. gora egin du, kolpe hori, zailago izateko Barusentza defenditzea, ez? Azken fina recto datozkitzun baloia, más o menos bere trajektoria kalkulatu dezakezu eta bere baloiaren kontra talka egitea. Baina ja altueran diferentzia hori ematen dizunean ere ja bi eratara kalkulatu behar duzu. Bat porteria dijoan, distantzia hori murrizten dijoan eran, horre Ez taldu hor, ez. Hori pasan modu. egin duen leheno esaten nahi geana. Baina ematen dizunean, vertikalki abiadura hori ematen dizunean, eta parabola hori egitea baloia, pues oraindik are gehiago komplikatzen du desbejea. Eta utz eta 9, 2 minutu eta erdi, partida honen erdia jokatuta. Eta... Bueno, bai, epatu behar dugu, ez? Ez kauzela bakarrik euskararen etxien, jokalari zen familitzegaz eta lagunekaz eta bargauz, orduen ia euren aldetik betxaloren batzuk entzuteko aukeri dekogun, apurot animetako, euren
familikoari. Bueno, gero asa jokatu gure. Finalista igutzen jokatzen beharko dio, txaloa joka. Horda, beruzek aurrantza boto dut, doiniko aukeri diko, bereskuratzeko baina ez. Ikerreko ondo egiten du, baloia galtzen dunean ondo errekuperatzera iristen da. Bai. Eta ez dio usten errez ateratzen baloia baruzi. Bai, baloi hartzen da momentuen, ja erabateko kontroladeko, ez? Eiako bapezko ostetan gidatzi, eta ez dugu galtzen. Ze askotan pasatzen da, ez? Ba, hartzezu igual modu okerren baten, da gero bilo jumiesera atzetik, urrun geratzen atzu. Kasu honetan ez dugu alakori ikusten. Segiduen deko, sandozun ez, jositxe deko, kotxera, autora. Bai, gaitasun hori bentsa badauka. Eta, orain bai, bere porteria maki, baina baruzatzean geratu da defenditzen. Hemen da maki, baloia bere gainean. Koskaz, eta ez dagoen. azkenen momentuan toki hori egiten dizu, desbiatzen dizuna. Ez dagoen leku honien begire. Bai. Zorpulti emonda, baina ez. Gau ez dakizu kotxea nola kokatu baloia jongoan. Azken finean, atzeraka kokatzen badezu, ez da hain erraza, bueno, kotxeak hain abiadura azkarraz dauka atzeraka, eta hain turboa ustet atzeraka ezin dela aktibatu, zoi gaurreraka. Hortaz, karo, ez dakizu kotxea zealdetara kokatu. Ia baruzeko sartu du, baina Ikerrek ondo defendatu du. Bota deu. Epa, horreko aukera bat, beruzek. Ez talduko. Eta badoa gorantza, epa! Tetxoan ere tokia egin. Ez pentsa hori ondo urteko gako baina gitxu gara bera, bai? Orain baruz zerazitzen, baina baloia hor arriskutza botezkak eratzea. Bai. Batez beturru gari basa izan. Horrondo, pentsio gelditzuko bala, Bai, desbiatzea lortu du, baina ez da nahikoa izan. Hemen ikusiko deu, Ikerrek hor disparatu du, baruzek ikutu du, uste Ikerren berriz ikutu dula. Bai, ganea beruzen kotxi berantza begire gondalez, hor tartetxuk edo baloiek ora egoteko. Eta baloia berriz ematen du Ikerren kontrolpean, hor pasatu egin da. Baina bai, bere kontrolpean baloia, goiti datorki eta oso ondo. Bai. Ez dira erraza baloioek hain vertikalki gesten zaizkitzunean, ze margen gutxi daukazu faiorako. Eta hainera beti daukazu, ez? Azkenengo toki hori emango dio baloia desbiatuko una edo ez. Zalantza hori daukazu eta... Eta bueno, utz eta 13, momentuz orain baruz erasoan. Baina Ikerre balea hartu du eta hau ere barru edo, bai. Ondo defenditu du, baloia ondo kubritu du barroa joan zedin, lehenengo ezkerretik, kolpea emanda, gero eskubitik. Eskabezina ikusten bapez da, pintxoak. Hau da, baloi igual beste auto baten kontra, dormien kontra, ez, talka hori emoten da nien eta ziztu bizizin urtzen alagaz. Oso oiko aiztetan dela joku honetan, eta oingoan eskabiz babes ikusten, Ni bentseteko gandikot beste txapelketatan gari eta bizok beti biltzen gara pintxoa gora, pintxoa bera, baina oingoan eskabiz horrekaz. Ja. Holakoak. Eta... Bueno, ni ibiltzen intzanean bentsat hori abusatzen nun. Erten zaiela baloia alde batera, ez? Askotan, esaten holako rebote pintxo horiekin, porteria bideatzen dira eta nahiko jokaldi ikusigarri izaten dira, azken finean apuntatu gabe disparatzen duzu eta... Lau segundo faltan, da Ikerrek 15 hartun deu. Ia, zelan bukatzen dan. Eta, baloia, 3-2 lurrean dago, zehatuka, eta 16 airea. 16 Ez dakit orain berriz aterako emez, ez da? Zeron ja utzean egon da. Hori da, aukeraren motu etxu da, partide bukatu etxen da bai. Orduan Klikasankeko 2024ko bigarren partidi bukatu da, finalertzetako bigarren partidea. Kasutan Ikerbelak irabazi du, da bera finalera paseko da. Baina, final handize jokatu aurretik, 3. eta 4. postuek erabakitzeko partidatan ibilko gara oin, osak barriro jokalarizek danako figuretako, danatxukuntzeko tarti euko dabe, eta gero, hasiko gara urrengo partiduaz. Hori da.
Ba, klikasankeko txapelketa honen hirugarren partidu hasiko gara, kasu honetan hirugarren eta laugarren postue aukeratzeko balizoko eskun partidua. Alde urdinien barriro beruz dugu, eta beste aldien beltz, 1995, belte txuko txagu, errestiarren. Eta, bueno, lehenengo gola ikusten dugu ja beltzen aldetik. Asistu bizitzen esan dugune, 5-10 segundo, ez da gehiago biher gola sartzeko. Bai, batipat hori bat versus bat izaten denean, ez? Taldeka danean normalean gehiago tardatzen da, ze azken finean lehenengo kontrol hori ez baduzu lortzen beste pertsona dago defenditzeko oraindik, baina bat versus baten askotan hori izaten da. Lehenengo kontroletik ondo ateratzen dana, gola sartzea aukera izaten du. Ui, zutoinera. Ba, eskasi bidea hor defendatzen beruz, baina azkenien ondo urtenako, ja kontroladeko hor, da, ja, ondo hindu azkenen momentuan toki hori matea baloiai, Ikerren, beltzen bar gainetik pasatzeko, baina... Ondo defendatu dugu hor. Oso ondo. Haben, maila parekatu dago ikusten gabiz. Ondo lortu du, baina arriskutua izaten da, ze hor faiatzen badezu. Agur. Eta berriz baloia beruzek. Jetxe arte zai. Ondo hor. Partea gertatzen ari da. Ondo despertu da beltzek. Orain beltz berriro atakera. Airien da pasteu lortu da. Lortu, baina... Urbi bidea horre, beruzek izi defendatu du, baina ez du lortu azkenien. Txetabi lehenengo zutoina jodu postea eta gero bai. Gero ja barrura hindu. Gertu pasada baruz, baina ez da arraza, berrizakea, baloia hilda geratu da zela erdian, baruzek gora, baina ez da iritsi, beltz turua beltzen, rematea faiatu du, eta baruze berriz kontrola, ez dugu ondo helban hor, kontrola du, hor esaten deuna ez, oso zaila ana, baloia zeure gainean kontrolatuta matea. Nintzen gai izango, hori indabena itxeko bez. Azken goiko golpe hori emoteko be. Eta bueno, badoaz barriro. Bai, baruze berriz kontrola. Zelaiko punta batetik bestera, denbora guztizen. Partia nahiko disputatua dijoa. Turbo faltan hor. 10 eukide bakarrik turboana eta hori ez da nahikoa izeten. Kontuz beltze dauka baloia eta barruna. Hirugarrena beltzena. 2 minutxu paseireia partidua zeizenetik eta 3. gola sartu du beltzek. Baina bai, epatu duena ez, ikusten da maila parekatu dagoela, bizek baloie leku batetik bestera da hori denbora guztizen, eurrera datxera. Bai, eta ikusitu ez, baloia eraso batera, gero justu bestera joten zan, golpera bestaldera. Nego alde batetik besterako jokaldi edo izan da, gola honena, eta... Hori pasan da nien, turbo maila handize bihorra duzu bai. Kao, ez da soilik baloia kudeatu berdezula, baita ere kudeatu berdezu turboen tokitik pasatzea, kargatuta izateko aldezun denbora guztietan. Gainera, zona ezberdina daude, toki batzuetan ikusiko dituzte pelota laranja koloreko atzu daudela, hoie dia 100% kargatzen dizu turboa. Beste toki batzuetan aldiz, lurrean daudenak, hoiek ez dizute guztiz kargatzen. 10 emoten ditzu bakarrik, oso gitzi dela. 110, baina puntual baterako balio izute kargatzen. Kontroluna hor. Eta 5. Egia da baita ere, 100% kargatzen dizutenak normalean jokaldi zelaiaren erdigunetik kanpora daudela, daude korner ingurutan eta zelai erdian bi iskinetan, hortaz hori zea behar duzu ez, kalkulo egin behar duzu, konpentsatzen dizu urriuntzea turbo hori hartzegatik, bai edo ez, hortaz. Kasu horretan ez, beltzekin moduan, bai jundala horra bideratute, baina ondo urten dako, turboa topera aukideu eta gola sartzi lortu edu, zigarrena, izi beruzek defendatu da benarren. Ba hori izaten egin dena ez, jolazan naiz eta mekanika aldetik habilitate oso handia izan behar da, baloia ondo kontrolatu amateko, kotxea airean manejatzeko, estrategia puntu handi bat dauka, ondo jakin behar duzu noiz erasotu eta noiz defendatu, nola kokatu, turboak noiz hartu eta noiz ez hartu, zein hartu,
Hortaz, Bai, estrategi puntu hori badeko. bai, eta naiz eta hasieraten eman dezaken ez izatea, Horre bila ize beruz, baina bere kotxea, eragize kotxi apurtzi zen da, ai, baina galdu, kontrola hobeto hartzeko, eta badoa. baina jai beltz hor dago, atean zai, Fize lortu dugu, ui, eta kontu, ze beltzen dau, eta barrura. eta barrure zazpigarna. Ba, ezkenin turbana, ja, asko jolasten dozunien buruz dakizun dauzen, ez da, eta lastuzu pegitxu biher bez askotan, bideratzeko kotxi, da horrek batzen juteko, ez? Ja automatiko urtean atxul bezan lehik, Bai. Gaina zelai hau da, zelai mitikoa izan daitekena, klasikoa. Beste zelai batzuk, beste toki batzutan dauzkate turbak, hortaz. Baina bueno. Bai, hone dire esango dugu, Ui, epa, baru zer ematen du, da, baina baina- justu beltz agertu da despejatzeko. eta ben beradeko hor baloie, Bai. ia lortzen daben. Eta oso ondo ona. baruzek, azkenengo unean desbideratu dio. Punta batetik bestera, esaten duguna. Hemen dator beltz, aireko filigranekin. Kontuz, ez pixat desbideratu ateratzen da. Eta gola, 8. Zigarrena. Minutu eta hamar. Bai, hor ikusten gabiz internetegaz beharazio pare bat badozela. Eta, bueno, hemendik txatetik zaudeten guztio ere eskerrik asko egoteatik. Eta eman zuen iritziak. Lehenengo partida ikusten dugu beltzen zatari dela dekantatzen, minutua faltan. Ze usten duzute? Bigarren partida jokatzen dutenean nola amaituko dela, zein da zuen favoritoa. Eta, baloia hor geratzen nahi da. Oso ondo, despejatuta baruzen partetik. Ez da izaten baloi horiek hor Osabiora motelean hilda geratzen dianak atean aurrean botetzka. Baina ondo kudeatu du. Orain beltz erasoan, naiz eta bere atera airean bidaltzen. Baina nahi du baloia goitik ekartzea, Oso ondo baruze despejatuta. Ermatea ez da egokia izan. Baina badoaz barriro. Bai, Tak. Lortu dugu defendatzea. Bai, defendatzea lortu, baloia hor geratu da. Azkenengo 5 segunduak. Baloia lurrean dago, beraz ematen du, burkatu bada, ez? Orain gora jun da. Bai, ez lan mugatzen dan. Ahora ez borrokan. Bai, Bukatu da. amaitu da. Lehenengoa beltzek irabazi dugu, baina gogoratu irutik onera dala orduen. Bigarren Hori da. partidu jokatuko da behen, bi jokalaritzek. Hirugarren eta laugarren postu erabakitzeko dela gogoratzen dutxu dugu. Klikasanken txapelketa honetan, esan dugun moduen Bilboko udalak eta Euskaltzalien topaguniek antolatu daben txapelketi da, Arrapasank gaztientzako euskarazko aisialdi programan barruen. Eta bueno, azkenin balburu nagusize da Bilboko gaztien artien euskeri sustatzea, horretarako danetariko ekintzeak genge ez, bideo-jokuek dugu guzamen, baina horretaz gain magia eta bestelako ikuskizunek jarraitzeko aukeri ebe badekogu Arrapasanken barruen. Azken finean aisialdiko hainbat ekitaldi. Erakusteko baita ere euskara aisialdian egin daitekela. Bizitza guztiz normal bat eman daitekela euskeraz eginez. Horitze, hasta da, bai, aipatu behar dugu, lehenengo gola ikusten dugu beltzen aldetik. Aipatu behar dugu, ni Lander naz, ni Gazdau Aritz, dago garela gen berauntzia elkarteko kidiek, euskal bideojokusalien elkartie, da, justo horretan hiltzen gara purruetez, bideojokuen munduen be euskera zibiltzie posiblea da erakusten gabiz, horretarako ekintza desberdinek egin. Hementxe Rocket Leagueen adibidez ingeles ez dugu jokue, baina egiz da beste hainbat bideojoku, 150 piku gaur egun euskeraz jolasteko aukeri dauela. Horrek gure webgunien gemenantzia.eusen aurkituko dozu ez, euskarazko bideojokuen zerrendan. Eta hori ze, apurka-apurka geroz eta gehiago dugu, geroz eta bideojoku gehiago eta hobiek dauz gure hizkuntzan. Baina ondino lanen behar dugu ez horretarako eta ikusteko ez, erakusteko posiblea da. Gure zaletasun hau gure hizkuntzan gozatzi ez. Bai, bat hori garrantzitsua ez, bideojokoak euskaraz izatea. Milaka bideojoko ateratzen dira, guztiak ezin ditugu euskaratu noski. Baina baita ere, bultzatzea
bideojokoen inguruan dagoen komunitate hori euskaraz aritzera, ez? Azken finean, hainbat albiste ateratzen dianak, eta horien inguruko, eukitzen ditugun eztabaida eta hainbatekoak, horiek ere euskaraz egin daitezkela. 10. urteurrena baten dugu elkartiek, eta hori ez, aipatu dugu gure webgunie, euskarazko bideojokun zerrendi albiztiek, alako txapelketak antolatzen dugu zuai, klikasankikon antzekoak. Bideojokoen zozketak ere bai. Hori ez, apurretanetarik, eta hor gemerantxa.eu duzen, euko duzue informazio dana. Partidure buelteta beltzek jarraitzen du barrio irabazten, 3 gol sartu duz ja, minutxu eta 12 segundotan. Baina ondino beruzek badeko, ez, buelti moteko aukeri, eta ikusko dugu. Oraindik 3 minutu eta 58 segundu demorazko da, buelta emateko errez ematen dizu. Eta bendoa baloia kontrolatzen. Erasora, baloia gora, bera, eta azkenean momentuan. Baina turbo bari da belberuz, ez da ulertuko. Hor turbo haukin eskero alduko zamaia. Iaia sartu du, baina beltza atean zegoen baloi gelditzeko oso ondo. Berriz erasoan baruz. Porque, da, ia. Ize lortu dugu hor. Zepena. Errematea pixat ezkerrera atera zaio, atetik ezkerrera, kontuz orain. Atzea itzultzeatu bat dugu zaio baruzi defenditzeko. Bitartean beltz baloiak gora, airean kontrolatu eta rematuta nahian, baina... Zelan kontrola da behon, kotxen beko aldiegaz gorantza gota da. Era, Ordua, lehenengoa beruzen txat, oso ondo. Gola, bat eta 3. Zan deu, remantatzeko denbora badago, zegoela. Eta ja pixkenaga hasi da gerturatzen marka joan. Berri sakea zuzenean abietuko da baloira, norri iristen den lehenagotik. Antzera iritsia, baina favorezitu dio beltzi baloi horrek. Bitxuko, zabaten hona nintzen, sakietan zan. Bai? Horre lortu neban menperatzi, haiz ez da. Ez da erraza, Ez. Ze batzutan beranduago iristeak favorezitzen dizu, rebotea, baina ondo kontrolatu berdezu hori. Zure kotxen norabide garrantzitsu ez, talka hori moten da nien kotxe apurruete bideratzeko aukeri badekozun, igual pasu nahi esun lekun amaitzeko baloiek, ez? Segaz. Eta... Gelitxo intxo, baina turbo hartzen dugu, beltzek. Aireti dator baloia. Ondo. Ondo despejatu. Bai. Mutxenez, corner aldera dikoa. Perfecto dau, gana turbo atopera deko. Urtin jarri zagoz jozkero hori gola izango zan. Baina untxe mogo txor, a ber. Eta bigarrena, beruz entzat. Ez daukak urruti, berdinketa, gol batera. Minutu eta 50 segundu dauzka, nahiko denbora gol bat sartzeko. Bai, ikusko duz gehiago, partidu bukatu horreti segurunik. Baina egiz da oin ritmo geldo hau edabila, lehen golpila ikusten gendu zen. Eta oin bebai, baina beste ritmo bat hartu partiduek, jokalakizek egokitzu dire, gustora dabiz jolasten. Eta orain beltzek ere ezin du irute hau zaukaneko lasaitasun hori izan, ezin du hainbeste erasora joan, pixat defenditzeare tokatzen zaio, kontuz baloi hau. Ondo montxo, eta ez, bai, urte. Oso ondo bideratu da. Ondo zaio onda beltz baloi hori rebotea izateko. Eta 2 eta 4. Pixat zaio jartzen zaio baruzi berdinketa hori, baina oraindik badago nahiko denbora 2 gol sartzeko. Ea, datoz... Hor gelditxo. Gitzitan ikusi dugu hor geldi geratzen. Geldi geratzen zelai erdian. Oso tipikoa izaten da, oso tipikoa izaten da. Doaz aurrenantza, lortzen da ben. Baina ondo despejatuta beltzen partez, orain beltz erasoan, baloia gora, baina nego turbo etzaukan airean, baina oso ondo. 2 eta 5, minutua geratzen da. Eta minutuan faltan, baloia berriz erdian geratu da, orain geldirik ez da geratu, baina bueno.
Orain garrantzitsua izaten da denbora honetan turboa ondo betetzea. Eta, eskuadratik gola. Oso ondo sartzen da hor. Oso ona. Hori izaten deuna ez, baloia hor geldi geratzen da hortan garrantzitsua izaten da atzela itzuli edo turbo bat lokalizatu, ondo bete eta prest egotea baloia berriz airetik jesten den unerako. Eta, bueno, orain beltz atzen gatu da geldirik. Barriro, lasgaitasun hori deko barriro. Bai. Baina beruz kontrara, golan bile joan behar da, azken segundo hauetan. Eta 30 segundu gehatzen dira. Lortzen da benor. Oso ondo hor. Bai, baina ondo despejatuta beltzen partez. Ui. Hor bideratu egon da, baina ez da lortu azkenien. Baloia gora. Momentuz baruzentzat egoki, kontuz. Bale, turboa hartu du, turboa bezegoen. Eta badoa, ez da lortu azkena. 3, 2, 1, baloia airean. Ez, zer nahirik, lurra ikutu du. Lehenengo klikasankeko, lehenengo azken salkatu deko guz, esango dugu, ez? 3. eta 4. postuek, 3. geratu daku beltz, eta bestaldetik 4. beruz, oso maila onara gutxi da bizek. Baina ben bai, ja finalan dize... Lehenengo txalo bero bat. Txalo bero bat, hori zea, talantzat. Eta, orain pixkatean berriz itxarongote pantalla jarriko dugu, 2 finalistak kokatu daitezen beraien postuetan, eta guztia egoki konfiguratu dezaten. Hori da, finalen ikusko dugu, ia nor nagusitzen den, klikasankeko 4. txapelketan eta. Orain txarte.
bai, ja final handiz hasiko gara, klikasankeko final handize, alde urdinien barriro Enaitz egongo da, eta beste aldien Iker dekogu. Maila oso ona erakutsi da Euroko partiduetan, bizek topera bili dira. Eta gogo handiz ikusteko, bai, momentuz Enaitz erasoan, partidan oso maila handikoa izango da hau. Bai. Aurreko bi partietan ikusi dugu emaitz nahiko honekin irabazi dituztela partida, biek ere, hortaz oso partida disputatua izango da. Eta bitxo Euroko partiduetan ja hasi dire, eta segundo gitxi batzutara lehenengo gola ikusi dugu. Eta kaso hau ez da olakoa, ja 30 segundo aurrera goaz, eta mentxe dabiz leku batetik bestera, defendatzen, erasotzen, topera. Bai, eta gainera garrantzitsua da finala izea jokatzen, ezin dezu zoroa moduan jolastu, zehatzetik jartzen mazea ja arazo sortzen zezkitzu. Lehenengo gola ikusko gule moten dugu. Bai. Enaitzen aldetik. Enaitzen aldetik gola, bat eta huts. Eta hemen da, utxe egiten da hemen bestien bile jutia. Bai, eta Ikerre turboa gastatuta zaukan, eta garo, atzetik eratzen zea, eta ezin dezu iritsi. Momentuz Enaitz bat eta utzi irabazten, momentuz baloi hau Enaitzen aldera atera da, momentuz, ez? Ikerre despejatzen zaitu da, baina Enaitzek... Hortalgatxo egon da bizien artien, baina ez da inoz suntxitu. Eta horren Ikerrek aprobatzen dugu, bideratzeko, da gola sartzeko. Oso gol, banakoa. Esan dugu, nivel oso handia zegoela bi aurkari hauen artean. Eta ikusten dugu, faioak ez diote inorri elkarri barkatzen, akatz minimoakin aprotsatzen dute gola sartzeko. Eta final oso disputatu. Tarka politxe hor, bizien artean. Bale, atera da Ikerren alde, baina Enaitzek kontrolatu du, orain Ikerrek. Eta, Enaitzek kontrolatua jarraitzen du, baina bere ate inguruan dabilki, eta hori atera arte pixak gustatuko zaio. Baloia goitik. Baina ondo defendatu du, bai. Ez dira baloiek zaiak horreza izaten despejatzeko. Defendatu da, berreskuratu, oso ona, Ikerren aldetik. Bai. Baita, ze ez dira arraza baloiek, ze goiti datorkizu, gaina atera zijoan baloia, barrura zijoan, eta inberdezuna da desbideratu kotxea salto egin eta gainera albo atera giratuz. Eta gainera aprotxatzen badezu kontraerazoa egin eta gola sartzeko, hobe baino hobe. Orain ikusten dugu baloi honek Enaitzi favorezitzen diola, goitik hor dator, orain bai. Ikerri ondo, Enaitz zaiatu da iristen, baina ez. Bat eta 3. Iker ja bere abantaiatxo hori ateratzen ari da, gogoratu finala ere 3 partidatara dala, beraz, partidat irabazteak ez zaitu ziurtatzen finala irabaztea, pauso bat gertuago jartzen zaitu, baina jokatzen jarraitu beharra dago. Esan behar gainoko 3 minutxi falta izela, zelengo partidua amaitzeko, asko dela, prokeldegen munduen, ikusten duzu moduen, zela ize handiz izen arren, leku batetik bestera, punta batetik bestera mugitzen dabiz ziztu bizizen. Baloiai fuerte ematen maiozu ilusion duten izten da baloi alde batetik bestera. Horre purut eskaz kokatu da, baina Montxo, ointurbo barik bestela horraukera politxe duki dugu. Erasotzen, kontuz, baloi hau atea zaio eta Ikerrek ez du bideratu dugu, eta hasta heldu. Ondo Iker hor defendatzen, Enaitzen erasoak, eta baloi hori geski errebote txarra indionean Enaitzi ziztu bizian atera da Iker, gainak turbo guztiz kargatuta zaukan, eta hor oso zaila da harrapatzea. Bat eta 4, hori izaten da teknika arazkotan, arriskutsua izaten da, baina frenatu bestearen errematea zuregana etortzen bada, berari gainetik pasatu eta gola izan daitekelako, baina... Horren nibia Enaitz, ikusi dugu Iker alduko, da lasai hartu dena bideratzeko. Ikerrek, hori ere ez da erraza izaten, kotxak geldi daukazula aireratu eta despejatzea, estatikoki. Ez da horre, trukoa izatezen salto da turboa batera erabiltzia, segiduen. Ze bestela, salto inizkero lehenengo eta gero turboari emon, hor fizika gaur rabetadiek ez, eragin itzi dutxu. Oso ondamak Ikerrek hor baloia kontrolatzen goitik, hor baloia utzi du, baina Enaitzek ondo
ateratzea lortu du, orain berantza da, naiz eta turboa Borroka iketzauka. gogorra, Bai. Ez dira erraza jartzen inolaz ere. Orain, enaitz erasoan, bakarrik turbo gabe dabil, ez da oposizio bat ere egokia. Baina, nahiko egoki daroa eta... Uix! Teknikarekin saiatu da hor. Pintxo derra. Bai. Ui, atea horretik horrela baloia pasatzea nahiko arriskutsua da. Zelai erdian borroka, baloiak ez du nahi ez alde batera ez. Ikerren disparoa, baina oso geldiketa ona nahitzen partez. Turbo aldetik justo bidea, baina alduen da. Tandora, kontroletan. Kontrolatzen, baloia gora, eta oso ona. Kriston maila dago finalean. Bai. Ja. Ja burduri, horren beste salto bat eta da, horra aprobetxe da. Bai. Iker aprobetxe da. Gol asko ari da sartzen Iker horrela, baloia bere ate aurrean geldi gehatzen da, eta bultzaka zuzenean eman da beraitzen atera. Ikerrek lasaitasun hori deko aldagon atien defendatzen lase baten, eta ja bestiek utxe egititzen da benien, ba... Kontraerasoa egin, eta... Ui... Baloi batzutan ateratzen dira zuzenean atera... Horra ematen du, baina... Txilena... Ez... Despejatu du Enaitzek, orain Enaitzen... Menpean dago baloiari... Ui... 30 segundu amaitzeko... Eta seigarrena, Ikerrentzat. Eta bueno, zaila ikusten da, ez? 26 segundutan 5 gol erremontatzea zaila da. Zaila ikusi dugu, Bai, hori esan bierda. Zaila ikusi dugu gertatzen, baina... Barrero gogoratu, lehenengo partidu baino ez da, irutik onenera da, orduen ondino Naitzek badeko beste aukera bat gitxien, ez? Aukera izan du, ondo despejatu Ikerrek eta airetik... Ize lortu dugu, bai. Naitzek saiatu da despejatzen, baina oso baloi zaila zen despejatzeko, goiti bera, digainea diagonalea. Kotximeko partida gazolan bideratxe iruditzeat, fantasi bat, Bat eta zazpi, azkeneko 15 segunduak. Baloia Enaitzen alde. Taldu, baina oso politxo joan da, Baloia gora, eta... Talduko, edo bai. Ba, 8. azkeneko segunduan. Baina, bueno, hau ez da bukatu aineko. Oin, bigarren partidugaz ekingo dugu. Eta ikusten gabiz, zelako mai edekin jokalaritzek likasan txapalkita honetan. Bilboko jokalaritzek bakarrik bildu dira ingo honetan, Bilboko gaztiek. Baina ikusten dugu, ze hona dizen jolasten, lekudan eta lailtzen dizela, egora desberdinetan ondo jolasten dakizela. Eta... Bueno... 8 bat, lehenengo partida Ikerren alde. Eta... bigarren partida nola jokatzen duen, Ikerre dauka noiz baino hobeto izan da pelota bere teilatuan. Baina ezin da arriskatu gehiagire, ze partida hau galduz gero da guztia partida baten jokatu. Baina bueno, gola sartu zazten da, beraz lasaitasun pixkat hori bai, aurretik jartzen dela. Baloia oso ondo kontrolatuta, altura emanez. Eta talka, oraingoan Enaitzen alde atera da. Ja lortzen da ben, sortu dabil Adi, Iker. Oso ona. Oso ondo. Ikerrek despegatzea lortu, baina rebotea berriz Enaitzen jo eta barrua joan da, beraz banako berdinketa. Hor ikusten dugu. Mentalkak normalen aire. Eta zure kotxien injar guztizegaz, injar guztize erabiltzie garrantzitsu da, bai, azkenengo sakakada hori, bultzakada hori lortzeko. Opa! Zondo hor.
Naitz orain erasan, apurtxu eta harin ebilko basan, helduko zen. ate aurrean ezkerretik eskuinetik ezkerrera pasatzen baloia, orain Iker erasan. Sondo, opa. Kontu zibili garduz, bueno, berriz desbiratu du, kontuz baloi hori. Eskas. Ui! Linean eraman du porterean, orain dauka aukera. Toke hori egiteko ez, ezker eskubi egiten duzu, baloia altxatu egiten duzu eta gainetik pasarazteko. Orain Iker erasoan aireti dator. Abaso, sondo. Eslako dantzi dan, Eta hor ikusten dugu, baloia zelai erdian geldire dago, Ikerrek hartu duen kontrola, kontuz, atera doa. Baina Enaitzek ondo lortzen du despejatzea, eta baloiaren kontrola berea da. Pixkanak hemen dator eskuin bandatik. Hor dator, Ikerrek ondo gelditu du. Eta orain Iker erasoan, baina ez, Enaitzek ondo moztu du jokaldia zelai erdian. Ikerrek bere porteria aldera datorki, airetik baloia berriz beste aldera. Eta rebotea. Bale, ja Iker zartzen bai. Turua topera ondo kokatute, da, venga, aurrera. Bale, hartu, kontrolatu, Enaitzek. Zan dugu, maia oso handia dago hemen. Harin erabaki deu turbuan bilo jungo dela, eta harin buelte da, barriro, erasotxera. Zona. Horren, Ikerre dauka abantaia, Enaitz agertu bitaran. Enaitze faiatu du eta hau bigarren gola izango da. Iker berri do aurretik. 2 minutu erdi, partida erdia falta da. Gol bateko diferentzia. Ez da ezer 2 minutu erdirako denbora hori. Baina barriro, ikusi dugu bi jokalaritzik ritmo hartu dabela, ez da borren besteko aldien momentu honetan. Oso disputatuak, baloiak, jokaldiak, alde batetik bestera, geldiketa asko, orain Enaitz erasotzen, baina Ikerrek hor moztu du jokaldia. Bale hori jetxerte, Enaitzek ondo, gertu ibili da, baina ez. Enaitzek lortu du ikutzea, baina Ikerren aldera dator hau, airetik etorri, ez da nola lortu nahi azkar frenatzea baino. Orain Enaitzen alde, baloia gora, eta Enaitzen dispara, Ikerre lortu du desbiatzea, baina ez da nahikoa izan, eskuadratik sartu da, gola. Binakoa, izan dugu, finala oso disputatua izaten nahi da, eta 2 minutu eskas gelditzen direlarik, oraindik bigarren partida honen irabazlea ez dago bat ere argi. Hore arriskutsua izaten da, ze baloia gainetik pasatzen badizu, orduan komereak izaten dira da. Baina beste jokalaritzik esteko, erreakzionatzeko denpora hori, azkenien. Ondo bideratzeko. Orain Enaitzek, Ikerren disparoa, osona eta gola. Iker berriz aurretik jartzen da, 2 eta 3. Minutu eta 40, orain nahiko denbora partido honen emaitza aldatzeko. Eta hemen abiatzen gara berriro, diagonalki. Baloia hasiraten erdira, Ikerri ondo geratu zaio, ze turboa eta gainera bera aldi hortara indalako. Baloia altxatu du, baina ez da nahiko izan zutonia jo. Naitzi hobetu urteniak hori, barriro. Kontuz, erasoan, eta gainera nahi zurruti dago eta 2 eta 4. Gana boleak, gora eta bera. Horrein da, gainetik pasadio Naitzi hor, toki hori eman da, eta hemen ja, angulo txikia, baina bakarri zaudenean lasaitasun hori daukaztu. Eta 2 eta 4, 2 goleko diferentzia, Naitzi gorain digauka denbora erremontatzeko partida hau. Baina, ikusi harko da, Ikerrek pixkat orain lasaio jokatu zake, era defensibo batean, eta saiatu Enaitzek baloia galtzen duen une horietarako. Eta, postea langare errosatu du. Enaitz topera, barriro bere betiko jugadingo deu. Ezker eskubi gainetik pasatzen saiatu.
Egon urten. Bai. Hor elkar tentatzen nahi zian, nora abiatzen zen baloiaren bila. Ikerrek horizontalki dabilki jokoa, zelai artean, airera. Ez da upritzarik ikerrentza, baina ez da galditzen bez, Ez? Enaitzegor, ondo, altxatu du, baina gehiegi. Zutaina jau eta orain kontuz Ikerrek, bai. Ja, bai. Ikerrentzat gola. Aprobetxa barriro, akatsa horretaz, eta bosgarren gola. Hor ikusten deu, baloira bere ertentzaio rekto atera da, enaitzen atera begira, turboa bat nahikoa zaukan, baloiare ikutu eta rekto eman. 20 segundo faltan. Bai, azkenengo 20 segundutara. Iker hor dabil, enaitzen atera. Vertikal Zelako gizetxi. kontrola. Hormatik golan, ikaragarri zen. Baloia vertikalki jetxi, eta azken momentuan ikutu hori eman behar diozu atera bultzatzeko. Holan ikusitzen moten joku erreza dela. Baina, ez oso zaila da. Eta bueno, 2 eta 6, 13 segundu. Zutoina jo. Ondo despeje gol. Bai, despejea. Nahitzek. Azkeneko segunduak, 4, 3, 2, 1. Eta lurra ikutzen duen momentuan. Listo, oin bai, ja bukatu da Klikasan 2024 txapelketie. Irabazle Iker Bela izan da, baina Nahitzek be, bigarren salkatuek izugarrizko maile erakutsi deu. Orduan batxalo bero bat ez publikoan aldetik. Ta, eskerrik asko be bai, Twitchetik jarratzen ebi izarien guztizeri. Gogoratu behar dugu Klikasank Bilboko udalak eta Euskaltzalin topagunik antolatu da ben egitasmoa dela. Arrapasank, kintzen barruen sartzen da. Eta bueno, bertan danetariko, ekintzak egiten dire, euskeri sustatzeko Bilboko gaztien artean. Ondin txapelketiren dana dela besta bukatu, ze hemen sarizek banatzi etoketan da bain. Eta bertan dugu Ainoa Luz, sarizek banatzeko asmoagaz. Eta basan dugu moduen, bigarren salkatuek 50 euroko opari txartela jasoko deu. Eta beste aldetik, Ikerrek, irabazliek, 150 euroko opari txartela. Horize da. Batezue bideojokuek erosteko txartela izango da, esan dugu moduen edozein saltoki nagusitzen erosteko txartela, Steam edo Nintendo eShop, PlayStation Store, Xbox Store, nagusizetan. Orduan bertotik erosteko aukeri gongo da. Vale. Eta gu gure aldetik, ja bukatutxete moten dugu txapelketie, osak barriro eskerrik asko horregon zaren hori, eta ia atorren urtien be barriro errepikatzeko aukeri dugun. Bai, eta animatu, parte hartu duzuten guztio berriro animatu, eta ez duzuten antzat, aukera daukazute sari oso potoloak irabazteko. Urrengo arte.